Haupa, ongi etorri estimegunera, zelan ditzen zara? Eskerrik asko. Nire izena Asier Martínez de la Pera. Eta ze elkartiga zatoz? Bai, gu argi-arte eskolatik gatoz, eta emoten dugu goizikloak, arte plastikoan goizikloak, barne diseinua, ilustrazioa eta grafika publizitario, diseinu grafikoa. Eta ze proiektuaz etorri zaria? Gu gabize, Bilbon gabize lanean oin dela 20 urte, eta urten poderioz, azeran hasi zen fotografia edo eskola batelez, eta gero pizkanaka handitu duz gure eskaintzak, eta oin gabiz fotografia desagertu edo asko jitxia, eta oin gabiz 3 ziklo hiekaz. No. Eta gaurko egunien zezabizi eitzen, hemen, La Perreran? Justo, azte honetan esan duzku, etortzeko, karteko pizkat eskolari buruzko informazioa da hori, eta ekarri duguz pizkat rolapak eta lango triptiko batzuk, eta gure jendeagaz berba egiteko lasai, edo informazio pizkata monalizateko, non egiten duen lan, non egiten, non gura duten ikasi edo loko gauzetaz hitz egiteko, eta gure eskolara sartzeko edo inongo asmorik. Informazioa emoteko, eta zelan ikusten zu gaur eguneko gazten talentue, matematikatan, STEAM talentue? Ni ez naz oso talentu zalea, ni lan gogorraren aldekoa naz, eta, justo gure eskolako, guk emoten dugu zen zikloak askotan pentsatzen behar dozula, ez dakit, zehozer magikoa edo jaiotzez jakin biozula marrazten edo kreatibo izaten, baina, ni batez be talentua ondo ikusten dut, baina batez be nik lan gogorran alde egiten dut. Hori da, gitxi gora gure ikuspegia bai eskolan. Ez dela inongo izugarrizko talentua eduki behar, baizik eta azkenean ondo egiten dizenean gauzak, lan gogorran fruitua dela. Eta teknologia, gaur egungo zientzia, inteligentzia artifiziala, business analytics, eta hori izan ikusten zu gaur egungo gazten talentuen oportunitatietan, hori ikustear dago. Ni nabaritzen dut hori oso azkar doala. Gure ofizio hontan nik uste urten poderioz nolabait edo finkatuko direla, baina momentuz ez dakigu zenbateko harrera ikusten dugu dela inkreiblea, dela oso potentea eta batez be oso azkarra harrapatxe gaitu bidetik, eta hori inteligentzia artifizialaren kontua ari gara pizkat aztertzen da hori eta nolabait erabiltzen pizkat erabili jakin izateko, baina holango ikasketa kreatiboak edo diseinua eskatzen duen nolabaiteko arlo batzuetan, nik uste azkenean bihurtuko dela erramienta bat, baina ez dugu alde batera utzi nahi batek egiten duen diseinuak, prozesu guztia, uste, igual inteligentzia artifiziala momentuz ikasketatan laguntzen deu, ChatGPT, edo diseinurako beste erraminta batzuk. Eske hori 3D aurten zanean izan zara, 3D izango zen dana, baina, oin da beste, demagun gizartean pizkat barneratu duela, eta oin 3Dak deko bere lekua, nik uste inteligentzia artifiziala onerako erabiltzen baldin bada, nik hola nahi dut pentsatu, azkenean nola baiteko, ez dakit, erramientat izango dela.
Eta klasietan erabiltzen duzue, inteligentzia artifiziala, klasik emoteko edo adibideek emoteko? Ba, momentuz askorik ez. Osea, gube bete-betean harrapatu gaitu, gu gabiz pizkat, bueno, nolabait pizka bat reflexionatzen horri buruz. Eta bueno, ba, chat GPT edo imaginak edo sortzeko ba, olako programak, edo bai, imagina deko zuzenean, ja, horiek animatzeko be. Bai, animatzeko be, bai. Claro, baduz prozesu batzuk direla, izugarrizko, emoten dutela, izugarrizko lana, eta honek, ba nola baite, prozesu luze horietan, ba, igual lagunduko gaituztelakoan, gaude ez dakit, baino ikustear dago. Bai, denbora... Bezala oso arindoa hori, bai. Oso arindoa. Bai. Bueno, ba, eskerrik asko etortzi gaitzik, da ondo pase, gaurko egunien. Vale, eskerrik asko. Ondo ibili, eskerrik asko.